Gasko zuri. Bueno, arratsalde ondan hori, neupe bizkaiera zingot, neure berezko berbakeri hori dalako, ulertuko duzu, hemen gehienok giputxoek ero gipuzkoarrak izen arren. Eta, bauxenik, ikusten duzu hemen gaitzatero hau ekarri dut, alan eskatu doztielako, oindala astebete eskatxo. Eta, segaitik gai hau, ba, bueno, nik udalgintzan eta alkatelez oindala 9 urte sartu nintzan eta ba, alkate gai aurkezteko nik neuk pertsonalki eta neure taldeko gehienok arrazoi nagusi bi geunk esan. Alde batetik, abiedera handiko trenaren mehatxuaren kontra ikia, gure herrian, herriarentzako akabera suposatuko lukelako, erditik pasatuko litzakelako baiara bitan zatituta eta herriko plazatik 150 metrora. Eta bigarren arrazoia izango litzateke, hauxe, etxe bizitzan arazua. Zer naiz eta aurkezliak esan da ben, gurian populazioa egonkor mantentzen dala, ez da guztiz alan, eta bertan bizigarenok, azkeneko urtietan ikusi dugu. Batez behar 70. hamarkadan jaiotakoak, baby boom hartan, ez da, orduan pilua ginela, nire erretzen gertatu dana, da, azkeneko 20 urtietan, neure adineko eta neure adin inguruko askoek eta askok, inguruko herrizetara joan behar izan dabilela, batzuk Elorriora, beste batzuk Durengora, beste batzuk Abadinora, eta horren arrazoia nahiko simple izan da, eta izan da, gure etxean etzala etxeri, gure herrizen etzala etxerik egiten, eta etxerik egon ezien, bikotiak eta gaztiak, etxetik urtetzeko orduan, Elorrio 3 kilometrora dago, Abadino 2 kilometrora dago, Durango 7 kilometrora, eta ez zan arazo hondirik ara bizitien joatie. Eta horrek ekarri dau, azkeneko urteetan populazio aldetik apurka-apurka jaisten hasi garela, eta batez be populazioa zahartu indala. Batez be arrazola eta azpen diela, udalerriko herriri txikienak eta landa herriak azkenbaten. Apata edo apata monasterio litzateke herri industriala. Da horretako hasi inan ondala 9 urte gai hori mobitzen udaletxetik, zeo zerrin beharra baigualako. Lehenengo ingendune izen zan, ontsi ikusiko duzue, honek aurre egin badau. Aztertu, zein zan egoera. Eta egoera hau atxondorako bakarrik ez, Euskal Herri osorako balizio da besta. Datu batzuk aztertu gendu zen da ikusi ginen, oindala 30 urte soldatak kontutan hartuta eta etxe bizitzen balioa ero kostia kontutan hartute, soldataren zati txiki edo neurriko bat bideratu behar zela etxe bizitzara. Baina, 21. mendian, ez da, boom urbanistiko ero espekulazioaren burbuja horrekin, guzti hori asko garestitu zen. Eta, azikeran, 5 urteko soldatakin pixu bat erosteko aukera baeguan be, 2010erako, 28 urteko soldata beharrezkoa zen interesak eta guzti hori kontuten hartute. Horrek ekartea ban, asko entzako be, ezin eskua zela, etxe bizitza baten kostuari aurrein jala ezetia. Gaurko unian esate batako, atxondon, herri txikitxo bat izan arren, pixu baten presioa bigarren eskukoa, ze barririk ez dago, bigarren eskuko pixu baten presioa Durangon bestekoa izan daiteke, eskualde buru eta zerbitzu pilua dokon herri bat izanik. Eta holako datuekin hasi ginean pentsatzen etxe bizitza libretik haratagoko soluzio bat, konponbide bat beharko gendukela. Hemen grafikoak ikusten duzue, gorriz etxe bizitzen prezioaren goraka da, historian zehar, ez da, hogetaka urtetan zehar, eta azulez erurdinez soldaten garapena da horri ikusten da, zeako saltua dauen, inkluso ondino gaur egun burbuja horren leherketaren ostien. Horren aurrian, edo horren ondorioz, badaki gudanok ze daukagun, estatu osoan eta Euskal Herrian bai, etxe bizitzak amaitu barik, jentia etxetik kaleratuta, eta gurean aipatu ditudan ondorioak. Hau da, Anboto, aipatu da bene horma hori, ez da, eta Anboto azpilen, arrazola dago, arrazola zen, hiru herrizetako bat, baina, auzo, edo guk herri, ondino herri, esaten duzago, udal herri bagara, baina hiru herri. Eta arrazolan, 100 biztanlekin, ez da blok erikein sekula, dago, eraikin handitxo bat, antzina udaletxi esana, eta urtetan eta urtetan utzik egondana, 1974 udaletxie apatamonasterion dagoelako.
Eta, bueno, ba, seituena zinean pentsatzen, ba, geunkesan baliabideekin, geunkesan eraikinekin, zerrein, ze argi beheukin dugu beti, etxe barriziak egiten hasi orduko, utzik dagozanak aprobetsatu behar dira, ezta, bastaneko lagunak esan dagoen moduan. Eta horretarako, bueno, udaletxe zahar horretan zerrein altzan aztertzen hasi ginen, eta, bueno, engenduna izan zen, lau etxe bizitza atondu, bertan, Eusko Jaurlaritzarekin diru laguntza bat baliatu genuen horretarako, eta une honetan udalak errentara bideratzen ditu lau etxe bizitza horiek, hiru, bi eta logela batekoak. Eta horrek, bueno, ba, behintzat aukera emoten dau, herriko gazte batzuk, edo gaztiek ez dienak, zesti bakarri gaztientzako, bertan geratu daitezan populazioaren zahartze horri neurri baten aurre inalizeteko. Hori izan zen lehenengo ekimena ingendune, baina orduen ikusi gendun, bueno, Apata Monasterion be, esan daigun, gure hiriburuan, ezta, gune industrialean, arazo hori be, ba, eguala, eta, ba, bueno, apatakoa dana, apatakoa da, aspekoa, aspekoa, da arrasolakoa, arrasolakoa, eta apatako askok ez da be arrasolara joan gura, arrasolan ez dagoelako medikurik, ez dagoelako eskolarik, ez dagoelako dendarik, eta apatan behar da be, etxe bizitza. Orduan hasi ginen beste aukera batzuk jorratzen. Horretarako dirua ba, gehiago bizi behar zen, eta ez geunkan Jaurlaritzatik ez egoan modurik diru gehiago lortzeko eraikin barri bat eikia suposatuko leukelako, eta orduan hasi ginen aukera barri bat jorratzen. Da aukera hori izan zen, etxe bizitza kooperatibena, baina ez ohiko ereduan, hau da, kooperatiba bat eratzen da, bakotxak, bazkide bakotxak diru bat ipintzen dau, konstruktore batek etxia altzatzen dau, eta hori amaitzen danien, kooperatiba desein eta bakotxa bere etxiekin geratzen da. Eredu honetan, ba, gure gendun udalaren, ez dut esango kontrola, baizik eta parte hartzia kolaborazioa edo elkarlana banatzia. Ez zan ohikoa izango, nun hori konstruktore batek kooperatiba eratu eta arek daukan gidaritza, baizik eta bestelakoa. Da bestelako horretan lana zan bazkideek aportatu beharrekoa. Eta lana eta dirua noski. Eta gero baita ere, ba, irizpide ingurumen aldetik, energia berriztagarrien aldetik eta ba, irizpide ezberdina jarraituko lituzken zera izango litzateke eredua. Horretarako, ba, landu genuen proposamen bat Apata Monasterioko gune urbanora, txikitsu izan arren urbanu edalako, eta ba, proiektu horretan 8 etxe bizitza egiteko aukera ikusi izan, 3 eta 2 logelakuek. Azterketa ekonomikoen genduen, eta hor, ba, bueno, hasierako ekarpen ekonomiko batekin, 30, 40 edo 50 mila eurotakoak, eta gero hileko kuota ezberdinekin, hor kalkulu ezberdinak egin esan, ba, aukera emoten zen kooperatiba bat eratzeko, eta zein izango litzateke ezberdintasun nagusia, kooperatiba horretako bazkideak sekula etziela izango etxe bizitzen jabe, hau da, horrek suposatzen dau, danok daukogun, kulturalki daukogun jabetza pribaturen txip horrekin aldaketa oso sakona. Zehaitik, ba, udalak beti mantenduko leukelako lur horren jabetza, eta ba, 30, 100 edo mugabako epe bategaz lagapen bat egingo lukelako kooperatiba horren alde. Eta kooperatiba horretako bazkideak sekula etzielako izango etxe bizitzen jabe. Lortuko leukiena izango litzake erabilera eskubide bat. Hau da, mugabeki, eta inkluso oinordetzan seme alabei izteko aukerakin, ba, etxe bizitza hori erabiltzeko aukera lortuko leukie. Da, klar, ose gertatzen da, ba, lehen esan duten kultura horrekin daukaguna, ba, guretzako hau txinua dela, eta gure buruetan ez da laulako izartzen. Hainbat alegin egin nituen, herri batzarrak eta antolatu, jentia hasiera baten interesatuta, baina ez dugu lortu gainditzerik muga hori, jenterentzako, ba, traba handia da jabetzaren kontzeptutik haratago doian eredu hau, eta baita ere arazo tekniko, legal eta ekonomikoa badagoz, gure legedia ez dagoelako moldatuta olako ereduetara. Ba, esate bateko, banku batera baldin bagoiez, mailegu bat eskatzen, bankuak lehenengo gauza eskatuko duzkuna izango da, lurraren jabetza titulua, ba, hipotekatzeko lur hori, baldin eta gero, mailegua bueltatzeko aukerik ez badago horrekin geratzeko. Lur hori, udalaren izaten jarraitzen badau, kooperatiba horrek dirua lortzia oso zailero, oso gatxe ekingo dau.
Orduan, holako arazo asko topatu genituen, hemengo lege diape aukera zabaldu dau, kooperatiben lege barriak horretako aukera zabaldu dau, baina oztopo asko dagoz eta ez dugu lortzen une honetan hau gauzatzerik. Alandabe, ez dago esan gure ezin leikenik, eta bueno, aukera ezbarnia jorratzen jarraitzen dugu, ze eredu hau, nahiz eta guretako oso, oso arraro izan, oso zabalduta dago Europa iparraldeko herrietan, ba, Eskandinavian, Alemanian, Frantzian bebai, Uruguai bebai olako kooperatibak asko dagoz, eta ez die ehundaka batzu, baizik eta ehundaka milaka eta milioika etxebizitza eredu honen arabera funtzionatzen dabe. Orduan, bueno, ba, guk jarraitzen dugu horretan, honezkero ez dugu kontatzen ez Jaurlaritzarekin, ez Aldundiarekin, ez olako erakunde handiekin, bueno, ikusten dugulako eredu aldaketa baterako bide lagunape bai aldatu behar dela eta indarra batez be herrietan behar dugula. Eta batez be herri txikiotan nik uste dut ohituta gauzala eta ona dela eredu hori hau da. Gora begira egon barik, ohituta gagoz eta mantendu behar dugu ohitura hori gure artean eta auzolanien gauzak aurrera ateratzeko. Momentu puntualetan beharko dugu, goitik edo hiriburutik datorren baten laguntza, baina nik neuk uste dut herri txikietan aurrera egiten jarraitzeko badala gure artien aldanik eta hobetuen konpondu eta Bilbora begira gure kasuan edo Donostira begira Gipuzkoaren kasuan edo Gasteiz edo Iruña edo danadalakoari begira egon barik gure artean hoxe alkarlan hori sustatzia. Horretako gane uste dut zerainen ere bueno, lan hori eiteko dauela adibide izan da herri hau urte askoan eta nik espero dut ala izaten jarraitzeko aukera egon beharko dela eta herritarren artean eta alkarlan hori ez daitela galdu espero dut eta gutxiago igual beharko litzateke hoxe hemen agertzen diren izen handi hoien laguntza ez da Aldundiak eta Jaurlaritzak eta horrek nik neuk behintzat uste dut beste gauza batzutako egon beharko ziela eta herri txikietan bai behar dugula ba, gure autonomia hori eta gure proiektuak aurrera ateratzeko aukera hori hobeto gauzatu alixeteko baliabide gehiago. Eta ez da limosna eskatzearen kontua, ez da, beti biltzen garen moduan alkatiok, edo zertarako Bilboa joan beharra diru eske. Beharko duguna da, finantzazio egoki bat, inori eskean ibili barik, geure baliabideak, geure helburuei begira ba, baliatu alizateko. Eta hori izango litzateko, ez da, eskarrik asko da nahi.